Atzo, Atarrabian, etxeremuan eraso matxista bat izan zen. Gertaera honen aurrean, Atarrabiako mugimendu feministak honako hau adierazi nahi du. Koronavirusaren krisialdia hasi zenetik, lau emakume erail dituzte Euskal Herrian. Batetik, indarkeria egoerak bizi dituzten emakume askoren egoera larriagotu eginda. Etxean, 24 ordu daudelako erasotzaileekin itxita. Horren ondorioz, tentsioa areagotu da, eta indarkeriaren intentsitateak eta mailak gora egin du. Bestetik, litekeena da, bikote heteroseksualen eremuan indarkeria egoera argi batean ez zeuden emakumeak indarkeria sufritzen hastea, elkarbizitza areagotzearen ondorioz. Bakartzeak emakumeen arrisku egoera sakontzea ekarri du, babes neurriak murrizketarekin eta zerbitzuetara jotzeko zaintasunak handitzearekin batera. Kezkatuta gauden, badakigulako zuritzarrez indarkeria matxista ez dela eten, eta krisi honetan zehar ez duela deskantzatuko. Are gehiago, larriagotu ere egin daiteke. Horregatik, hemendik, gure bezarkadarik beroena helarazi nahi diogu erasoa pairatu duen emakumeari. Ez zaude bakarrik, indarkeria matxista gizartearen egituran errotua dago. Sistema kapitalista eta heteropatriarkalak eragiten duen indarkeria. Emakumeon bizitza kontrolatzeko tresna da. Botere gehiegikeria indarrean mantentzen duena. Indarkeriaren kulturaren funtzioa horixe bera da. Botere harreman hori finkatzea. Borrokan jarraituko dugu. Autodefentsa feminista praktikan jartzen jarraituko dugu. Emakumeen arteko babesareak antolatzen jarraituko dugu. Brigada feministak osatzen jarraituko dugu. Badakigulako aizpatasuna eta borroka direla gure armarik indartsuena, beldurra garaitzeko eta libre bizitzeko. Salatu behar izateaz nazkatuta gaude. Ez dugu aizpa bakar bat gehiago ere erosotua edo eraila ikusi nahi. Bizitzan erdigunean! Gora autodefentsa feminista! Gora! Gora feminista! Gora! Gora! Borroka feminista! Gora borroka feminista! Gora borroka feminista! Chop, chop, chop.